Twitchean hasi gara eta laster bai irratian ere bai. Irratian segundu gutxi barru. Ontxarte. Erdira pixkat. Inigo. Arpegia erdira pixkat, bueno, alba da. Hemen txamarrak eta 40 minutu, puntxu-puntxuan, gure sustatuko lagunekin bat egiteko unea iritsi da. Hemen dugu gurekin gaur ere Luisxo Fernandez. Ostegunon, Luisxo? Bai, ostegunon. Zer moduz? Ondo. Gaur zea berriarekin, dekoratu berriarekin, kodesinteseko, sustatu egiten den kodesinteseko batzar areto bateko arte abstraktuaren aurrean jarri gara. Twitcheko ikusleek ikusiko dute. Ikusiko dute, ikusten ari gara gu ere. Egia da, galetu behar nizun, ea zuretzako espreski atondutako gune bat otezen, baina ez? Bueno, bai, pixkat atondu dugu gaur. Daukat youtuberrek eta horiek erabiltze dituzten argietako bat hola pixkat guapo agertzeko ere bai. Bai, baduzu horrelako koro argi... Hori da, holako halo bat daukat hemen aurrean ematen dian argia. Bai. Gero eta profesionalagoak, laster segure irratia bezain onak izango gara. Bai, bidean, bai. Bueno, gaur gure entzulek entzungo dituzte eta Twitchen ere jarraitu izango dituzte. Gaur aipatuko ditugun, besteak beste 3 albiste. Azken aste honetan, denetik argitaratu duzue, guk aukeraketa bat egin dugu. Hori da, hitz egiten dugu, mezu batzuk trukatzen ditugu lehenago, eta adosten dugu gai orden txiki bat, honetarako. Venga, bota gai bat. Bueno, askaitezen azpi idatziekin, eta gainera Amazon Prime Videora begira jarriko gara, zer gertatu da? Edo zergatik pixkate idatzi duzu, gai honen inguruan? Bueno, euskarazko azpidatziak plataformetan eta hola badaude halako eskaera batzuk, pantailak euskaraz ekimenak eta eskatu izan du Disney euskaraz, Netflix euskaraz, halako errebindikazio batzuk egon dira azkenengo 2 urteetan. Eta plataforma horietako batzuek erreakzionatu dute euren partetik, ez? Eta berria egunkariak eta aurreatu zuen, Amazonek eta Netflixek zerbait egin behar zutela, eta joan den astean berriak publikatu zuen albistea, pelikula batzuk bazeudela, bai Amazon Primeen eta bai Netflixen euskarazko azpidatziekin, ez audioa, baina bai audio originala jarraitu eta euskaraz irakurtzeko moduan, eta ikustera joan ginean, ez? Eta probatu ditugu, eta aproba da sustatun deskribatu duguna. Eta, Netflixekoak pare bat pelikula dira, bat modan dagoena ontsi irten da txus ordai, aukeratu edo hil, hola gauza, terrorezko gauza trukulento bat omen da, baina, euskarazko azpidatziekin jarraitu daiteke, inglesezko audioa dauka, berez. Eta Amazon Prime Videon gauza bat aurkitu dugu. Bi elementu edo aipatzen zituen berriago artikula, baina guk bat aurkitu dugu En la corte del Principito izeneko dokumental espainol bat da. Bai. Aztelaniazko dokumental bat. Bai, hola, kapitulotan Omar Montes delako famosillo baten inguruan da, supervivientes, eta holako kalitate handiko karrera bat dauka, musika ere egiten omen du, eta horren inguruan, eta gaztelania zentzuten duzun bitartean, euskarazko azpidatziak. Kontua da, Amazonek iragarri zuela, hauxe egingo zuela. Espainian egiten diren produkzioetan, azpidatziak Espainiako hizkuntzetan. Baina hori da, precisamente, zentzurik ez daukana. Nunbaiten gastatu behar baldin baduzu azpidatzien ekoizpenean, da, atzerriko hizkuntzetan. Hori da, espainola, Amazon Prime Espainiako azari gara, hegoaldekoaz, ez? Hor da, iparraldean ere, ez da eduki hori, ez da ikusi. Hor da, ze zentzu du produktu espainol bat, espainolez ulertzen dugunak Euskal Herriko erabiltzaile guztiok, kenduta 2 urteko umea, baina horiek ez dute irakurtzen ere, azpidatzirik, euskaraz azpidatzita. Eta gero, horretaz aparte, produktu jakin hau aukeratzea euskarazko azpidatziak jartzeko. Hori gatu behar izun, zer nolako irizpideak, zeintzu dira irizpideak? Irizpidea, what the fuck?
hori da. Alaxe Titularrean sustatu, bueno, azpitulak euskaratzen izenean gure beste produktu bada hori da. Hor jarri duguna, what the fuck da, hau. Eta Ze demontre, esango nuke, ze demonio. bai, baina hola, interneteko indar pixkatekin. Eta, bueno, pues hori. Ez dirudi logika Papez. handia duenik. Ze azkenean hor, diru bat badago, badakigu, noski, baina logikoana izan liko itzateke, nazioarteko, atzerriko hizkuntzetan, bueno, ingelesez gehien bat ikusten ditugu, agian telesaiak. Bai. Eta badauka katalogoa horretarako Amazonek, hasi ziteken, dirua inbertitzen dute hori euskaratzen. Baina esango nuke hau dala dirua xautzea. Bai. Ezertarako diot ikusten esanka eta ez buru. Baina, gero, Netflixekoak ere aipatzen dugu, zeintzuk diran, dauden pelikula horiek. Eta aparte, Amazonen gaina ez dago bilatzerik, ez dago bilatzeko aukera. Probatu dugu bai Amazoneko sistema eta bai Netflixekoa, eta Netflixen bilaketa egitea gauzan, hizkuntzaren arabera azpitituluetan. Eta orduan, agertu itez ezkizu. Amazonen ez dago. Amazonek ez du aukera hori eskaintzen, ez da? Guk jakin dugu hau, berrian idatzita aurkitu dugulako, eta besterik ote dagoen ez du asmatu aurkitzen. Orduan, batari puntu bat ematko diegu, eta Amazoni zero. Benetan, albiste deigarria da, eta honek ere ezagutara ematen du azkenean, eta hau agerikoa da orain, dirua normalean nola inbertitzen den, zertarako erabiltzen den, ez? Azkenean, suposatzen da, ez dakit, ganoraz inbertitu behar dela. Asmo edo helburu jakin batekin, ez? Ondo geratzeko ere, baldi badute, marketing ekintza bat, Espainiako hizkuntzekin ondo geratu nahi du. Petatzen dut, delako produktu hau katalanez jarriko zutela azpidatziekin. Izango da, segurenik. Baina, ez da hori, katalanez ere zentzu gutxi dauka. Zentzurik, baina... Izatekotan, produkzio nazionalak deitzen duten eurak, Espainiako produkzio nazionalak, ekoizte badute euskerazko ezer, edo katalanezko ezer, eta uste dut hori ere sustatu behar dela, streaming plataforma ekoiztu ezatela Espainian, eta Espainiako hizkuntzetan, eta hala gaudelare gu katalogatuta euskeraz eta beste hizkuntzetan ere bai. Eta horrek baluke zentzu. Horrek zentzu bat izan zezaken, ez? Adibidez, eta ekoizpenak egin dira euskaraz, Netflixek errementari pelikula ekoiztu zuen euskaraztan, eta bueno, hori azpidatzi egin dira jarraitu alda, gaztelaniaz, eta euskarazkoak ere bai, baitu. Nahi baldin baduzu Netflixen errementari ikusi, baina azpidatziak ere gainetik euskara ikasten ari bazara, edo errementari alako dialekto pixkate alako Belarrinagian zaila egiten direnak, edo? Pixkate alako erabaki artistiko batzuk hartu zituzten, eta borduan, bien jarraipen ere posible da, eta ni ondo ditzotorri, ez? Eta errementari bezalako produktu bati katalanezko azpidatzia jartzea, ondo, eta baina en la corte del Principito hori, pues, ez. Ez, gainera jakindara ez arnolako edukia den. Bueno, hori, batetik Amazon Prime bideoren albiste hori. Gero, orain, sare sozialak aipatzen ditugula, agian oraindik gu biok, Luistxo, hortxe ez dakit asko bide luze dugu egiteko, ez? Behin esan genuen agian TikTokeko konture mat zabaldugu barko genukela elkarrekin. Gero bideoak... Hori esan genuen? Ez dakit, nire memoria azken aldi honetan estabil bat. Egun horretan zerbait, kalfesnean zerbait botako ziaten. Segurunik bai. Zer gertatzen da, TikTokekin? Bueno, Beziber izeneko lehiaketa bat dago. Hau, Bizkaian hasi izan, Bizkaiko erakunde bat Ikaskue fundazioa dela. Bizkaiko Foru Aldundiak euskara sustatzeko daukan fundazioa. Eta berak sustatzen du, hasiera batean izan zen youtuber edukia eta hola euskaraz eta pixkat animatzeko eta gaztei begirako lehiaketa moduko batzuk antolatu zituzten, baina gero zabaldu dute esparrua, Euskal Herri osora, eta aurreko edizioan eta oraingoan 5. Martxan hasten dela okerrezpanago izena emateko aukera eta eduki behaltzeko aukera bihar uste dela, albistea sustatun dago, oraingoan TikToker egin behar da edukia, praktikamente ikusentzunezko gauza hauek, zuzenekutarako gaur egunean Twitch,
eta klip txikietarako TikTok dago. TikTok gainera beti formatu hori vertikalean. Laburra aipatzeko, TikToken bideoak partekatzen direnak dira, bideoak formatu vertikalean eta iraupen zehatzekoak dira, ezta? Beti... Bueno, ez dakit topea zein da, 2 minutu bat, baina, bueno, holako segundu batzuetako gauza da. Eta, bueno, zenbait kolaboratzaileekin eta euskeraz dira dagoeneako daudenak TikToken, eta hoiek ere parte hartzen dute, erronkak ite dituzte, konektatuko gara erakusteko euskeraz TikToken Ea ba, zer egiten da. Kanalean ikusteko aukera dugun. Bai, bueno, egia da. Uste dut partekatzen nahi naizela, eta, bueno, Julen Portillo da, Zarauzko TikToker bat, eta... Aditua, honek badara matza, urte batzuk TikTokeko... Ez dakit, ezaguna du zaizu, edo? Bai, ezaguna zait, bai. Bueno, aurrez dute ezagutu, baina bai. Eta zuetako asko bezala, oporragatu ditut. Egon naiz, Zarauzko Garagardo azokan, Piririotan, Jaka, aspaldian egon naizen lagunak ere bai naiz. Baina, ja, bueltan naiz. Gogorra izatea egunerokotasunei buelta egitea, aztesantuak eta gero, eguraldi ona... Hor da, Zarauzko hondartzatik grabatuta. Bere egunerokorik kontatzen, udan non ibili den. Bai. Bueno, hortxe jarri dugu, batzutan olako diskurtsoak eta izaten dira, baina tipikoa izaten da baita ere, partikatuko dut, balako dantza eta gorputz movimentua eta olako beste kolaboratzaile bat, Beziber delako honetan ingo da, Anepe Acedo. Anepe.acedo bezala, urkitzen dugu hor TikTokin. Anepe, ez dakit izen, ane eta zerbait izango da, bueno, eta Elorrioko neska bada, eta kanta eta dantza. Eta gainera, kantu horri edo, diztaiokezu, izenbururen bat, hemen jartzen du, ezta? Denok dugu lagun bat esaten duenak ez jakola gustatzen, baina gero reggaetoiari buruzari da, ezta? Bai, reggaetoi etzen un maite, baina gero el Principito Omar Montes ikusten duzu euskarazko azpidatziekin. Ondo lokua. Amazon Primen. Baina hori egiten duen bakarra zara. Bueno, pues hemen... Vale, esan behar dugu, gainera, 5. edizioa dela, bizi berreko hau, eta... Bueno, moztuko dugu, TikTok, pixkat entzun dugu, irratian, eta ikusi dugu TikTok, Twitchen bidez ere, bueno, gente gehiena badakizue TikTok zertan, mugikorrean kontsumitzen da gehiago, eta ez irratitik, eta... Hoi zeman, TikTok, ez dakit, agian ere iritzia zen garai batean, baina... ez dakit, merkatura iritsi zenean, hasiera batean bazirudien, epe laburrerako kontuaz izango zela, baina, urte batzuk musikali izeneko gauza bat edatu zela, nerabeen artean, eta hori erosi egin zuen TikTok. Txinatik datorren produktua da. Eta da, momentu honetan, munduan Txinako internet produktu erraldoiena, munduko zabaleran, osea, ez bakarrik Txinan, interneteko erraldoi propioak dituzte, dezako markatuarekin. Bai duzte. Baina munduan zabaldu denetako bat, pues TikTok, eta, bueno, milioiak iten nahi hauen dia, publizitatearekin eta hola. Hori da, gehien bat publizitatearekin, eta ez pentsa bakarrik nera bentsat bat denik, baizik, eta gero, enpresek eta ere baliatzen dute herramienta hori, euren produktua ezagutara mateko. Egozein modutan, nik uste Beziber delako lehiaketa honen helburua, ez dela horren beste jentea biziatzea da, horrela, biziatzeko kontsumitzea nahiko hauzu, baizik eta, bueno, trebatzea, bideo bat nola iten da, edizioa, mezu bat nola eraiki ezakezun, musikarekin, musikaia gabe, bueno, ikusi dugu, hemen dantzari bat, eta bestea, rolloa soltatzen duen, mezu bat daukan bat, eta euskaratze egin dautela, eta, bueno, pues, influencer moduko batzu baitugu, eta, bueno, pues, gehiago kitzagun, okerrik ez alde horretatik, eta aurrera lehiaketa. Bueno, lehiaketa horri buruzko informazio eta xetasun... Bai, loturak sustatuko, ez da, gure urrenkeran, 5. o 6. albistea, baina hortxe dago. Hala da, bai, hortxe dago. Eta, bueno, azkenik, Luisio, zer esan egunean behin buruz? Eskutan zer du Luisiok, zer erakutsi du? Ez, mugikorrean, ez da hola ezer. Hori da. Esaten ziguten, bueno, opor luzeak hartze dituzue, azte zantuan joten zate, eta baina gero, zatu este bueltan ez tegin noiz arte. Aztu egiten zarete gurekin. Orain, onjokan gehiago. 3 hilabeteko etena hartuko dugu. Vale. Aplikazioa berritzeko. 3 urte bete ditu, egunean behinenek martxoan,
Eta, bueno, pues Apple eta Google Play denda hoietan eta, bueno, eskatzen dute, hola, aplikazioa berriztu behar dela tarteka, Bai. itxura ere berriztu diezaiokegu, funtzionamenduan aldetik bere funtsan jarraituko du, ze uste dugu modelo horrek funtzionatzen duela. Funtzionatzen du, noski, Bai, baina aplikazioak, bueno, berritze tekniko bat, eta itxura bazeukala merezi zuela pentsatu dugu, eta hori, bueno, asteroko lehiaketa, eta sari banaketa, eta bilatu babesleak, eta, bueno, bezeroak etorrite zaizkiu, osea, keskuetatik etzaizkiute, osea. Etengabean, ez da, iturri bat. Bai, osea, Tolosago barrun, osea, labelduna balia bezala kentzizkiute, baina hala ere lan ematen digu. Kudeatzeak, eta pizkatori albo batera utzi, eta ea irailean produktu berriarekin, itzultzen garan. Horretarako, eten luzeago bat. Bueno, eten luze bat behar da, egin beharreko eguneraketak eta bestelakoak egiteko, esango diogu entzulei ere, azken 3 denboraldi hauetan, 300.000 lagun baino gehiago, parte hartu dutela, Luischo. Azken 3 denboraldietan. Asteroko parte ditzen. Bueno, astero 300.000 lagunek hartzen dute parte. Hori da. Eta denboraldi batean, igual, 80 edo 80 izan dira. Baina, klaro, aurreko denboraldiekin ezin dira batu. Bueno, uste dut, berdinak izango dira. Orain, 3 urtean, aplikazioa instalatu dutenak, gero, bueno, jentea erretzen da, edo gazteak datoz, edo tal, edo telefono zenbaki aldaketa gaude, edo da, 200.000 instalazio egon dira. 200.000, datu hori oso garrantzitsua da. Ze azken finazu deskarratza balin baduzu, jolastuko duzu. Ez, erabiliko duzu ez, baina hortxe dago. Uste dugu, badala, euskarazko joko eta aplikazioetan, esito handi bat, oso pozik, eta lehen esan dudana, bagarruna bezala ketzaizki dutela eskutatik, errentagarria ere bada, bere xumean, bere burua pagatzen du. Hori zagutxi. Ez gara aberastu, baina, bueno, eta gero luzapen batzuk izan ditu, telebistako programa, korrika zuzeneko bat, eta, bueno, pues, produktu ekosistema txikitxo bat dauka, baina, bueno, hori, guk pentsatzen dugu hori indartzea oraindik, eta daukala bidea, oraindik jokoak, eta ala etorreko gara, abisatuko dizugu, eta entzulei ere bai, segurazki. Bai, noski. Hemengo uinetatik, ui! Ara. Botoi bat eman diot, eta berriro anepea zedo hasi zaitantzan handoan. Bueno, kontua da, hortxe, ereindako hazi hori, hazi horrek eman ditula bere fruituak, eta orain dela, aplikazioen, Euskaldun aplikazioetan labelduena, gunean behin. Bai, bueno, ez ukipenarik, aipatu izan ditugu beste joko batzuk, Wordle eta Berbaxerka, euskeraz, hor daude, egun erestia juten oporretan. Vale, horiek ez, iraitik aurrera, egunean baina iriburuzko. Gure, bai, baina leia sanoan. Bai, leia sanoan. Bueno, Luischo Fernández, eskerrik asko, asteburu sanoa ere izan dezazula, Vale, venga, Euskal Herriak irabazi ezala Eurovisionen. Hoxe venga, vale, agur.